Apa guardión, Mikel Naiz, Nafarroan gaude, San Martin de Unzen, erdialdean. Eta gaur ikusiko duzue guneko jategian nola ekoizten ditugun arrautzak. Bimilatamarrean sartu genuen biziko papera, ez? Amesten hasi ginen. 2011an hasi ginen ja, bueno, lastozko etxea dugu, oiategia, eta bildu genuen lastoa, eta itzali genuen karia, kariakin ere lan egin dugulako, eta obra egin genuen bi urtetan, eta 2013ko abenduan sartu genuen dituen lehenbiziko jandak. Eta jase ginen no, ekoizpenarekin. Sortu genuen anaia eta biok, Igorregetanik, eta zergatik, bueno, nik esate baterako inuen saiak ere bat ere barraskiloekin, anaia bidizen maaztietan ere, sukaldari aurretik, banaketan ere, Iruñan, eta ikusi genuen elkarrizketa batean behar zela, eta bueno, aukera zegoela hor mundu honetan sartzeko, eta bizitatu genituen pare bat, hiru granja, bat Kastilla, beste bat Baztanen, eta beste bat Araban. Eta bueno, pizkanak hasi ginen. Lehenik eta behin oiategira sartu behar dugu, ikusi dena ongi dagoela, ura dutela, eguneroko inzidentziak, gero parkeak prestatu, egunero errotatzen bat ditugu, jaten eman, tokatzen bada momentu hortan edo beranduzeago, eta atera, garaiaren arabera, uda partean lehenago, freskotasuna, goizeko freskotasun hori bilatzen dugulako, seiak aldera ere atera izan ditugu, beroren arabera, eta gero negu partean, pues, berandutxoago, pues, amarra galdera, olako zerbait. Eguraldiaren arabera. Oioak arrautza urruteko, behar du soberakina, ez? Behar du lehenik eta behin berarentzako energia eta gero soberakin horrekin erruten du. Orduan behar du elikadura oso proteinikoa eta oso osatua, oso orekatua. Orduan, barruan izate dute pentsua, garia dela, hartoa dela, soia dela, eta gero gu tematuta gaude ere kanpoaldearekin, gero eta belar gehiago izateko eta gero eta somorro gehiago eta hor orekatzeko beraien elukadura. Horrein baitugu bi oiategi, hango batean ditugu Loman Brown, normalean oiek izate ditugu, eta hontan marroiak dira Isa Brown eta txuriak Legor. Eta lehenbiziko egunetik elkarrekin zeuden, hasi ziren, bestela arazoa izaten da, txuriak eta marroiak elkartuz gero, eta ez badira hasi elkarrekin, hori izaten da enfrentamendua. Hemen klima hontan bilatzen dute, bueno, klima guztietan, baina hemen bereziki eguzkiak jotzen baitu bilatzen dute itzala. Eta ez bakarrik uda partean ere, negu partean ere, naiz eta hotza egin, egun eguzkitsua baldin badago, ikusten duzu itzala bilatzen dutela, oso gustoko dute. Ekarri ekartze ditugu 17 asterekin. Eta erruten hasten dira ongi eta guztiak batera eta tamaina onarekin bi labete edo behar dituzte. Bai, ekologikoan beti behar da patxada gehiago. Ekologikoan lan egiteko bar dira metroak barruan, eta gero kanpoaldean behar dira metro desente, behar dira parkeak eta errotazioak egin eta densitatea jaitsi. Hemen badira azeria, badira katajineta, badira funia, bada denetari. Baina hori txakurrekin horretan ez dugu arazorik. Eta hemen arazoa izan dugu hegaztiekin. Orain arte txakurrek ez dute hegalik eta arazoren bat izaten dugu bai. Baitugu adinaren arabera, bi lote beti ekoizpenean, eta gero hirugarren bat kasu honetan badago hirugarren bat sartu berria eta erruten hasten direnean bestea kendu edo merkatuen salmentaren arabera lehenago edo beranduago kendu, baina beti edukitzen ditugu bi ekoizpenean. Parkeagia ezagutu dituzue eta orain nahi baldin baduzu bilketa salara joango gara eta ikusiko duzu nola biltzen ditugun arrautzak. Horren bilduko ditugu arrautzak eta hemendikan ja klasifikatzen ditugu eta estutxetan sartzen ditugu. Orduan guk egiten dugu batzu bildu, hola, ez pixkanaka bildu, bitartean zinta garbitu eta klasifikadoran sartu. Ematen diogu eta tamainaren arabera, pisuaren arabera sailkatzen ditu, ez? Hemengo hauek adibidez XL dira, hondienak, hauek lirateke L-ak, hauek lirateke M-ak, S-ak eta ja desklasifikatuak. Hau elizateke 73 gramu baino gehiago, 73, 73, 73, 73, 73, 73, eta hemen dira, pasako ginateke, bandejetan ustera. Adinaren arabera izaten dute, hasieran errute dituzte arrautza txikiak, baina gero ja orekatzen delarik, jartzen dute tamaina ertaina, L, M. Eta gero ja adinan aurrera dijoala, pues ja hartzen dute tamaina handiagoa, XL-ak izango lirateke.
Salmenta egiten dugu, anaia eta biok, furgoneta hartu eta denda komertzio txiki ertainetara. Tafaialdean, Iruña eta Iruña herrian, Lizarran, Zangotzan, erdikalde hortan. Goragoz gara igotzen. Bueno, ikusi duzu nola ekoizten ditugun guneko arrautza ekologikoak, eta baten batek interesa balu, pues, Nafarroko dendetan bilatu. Venga, mi esker, aio.